Irudiak eta testuak erakusteko pantaila bat duen gailu elektronikoari monitorea esaten zaio. Monitorea txartel grafiko baten bitartez konektatzen zaio ordenagailuari. Txartel horri bideo egokitzaile edo bideo txartel deitzen zaio. Monitoren ezaugarriak aztertzen hasi aurretik hainbat gai orokorri buruz mintzatuko gara. Monitorei ahalik eta etekinika handiena ateratzeko helburuz. Irudi digitalekin lan egiteko monitorearen parametroak ongi kalibratu behar dira. Bestela, gure irudiak ez ezagunak bilaka daitezke, beste plataforma batzuetan erreproduzitzerakoan. Kontuan izan behar den beste alderdi bat hause da. Irudi digitalak monitore batean ikustea nekagarriagoa da paperean ikustea baino. Izan ere, monitoreetan irudia argien bidez eratzen da. Aldiz, liburu batean ikusten ditugun irudiak argiaren islaren emaitza dira. Ez dira gauza bera, irudi digital jakin baten bereizmena eta ura ikusteko erabiltzen ari garen monitorearena. Izan ere, irudi digital baten bere izmenaz ari garenean, irudi ura ateratzeko argazki kamera digitalak lerro horizontalean eta lerro vertikalean erabili dituen piksel kopuruaz edo eskanerrak irudiaren kopia egiteko erabili duen azbeteko piksel kopuruaz ari gara. Baina monitorearen bere izmena garenean, monitore horrek bere tamainaren arabera duen piksel kopuru finkoaz ari gara. Testuak eta irudiak behar bezala ikusteko, bideo txartela, monitorea eta imprimagailua behar bezala kalibraturik edukitzea komeni da monitoren parametroen doitzeak, irudiak ahalik eta xeetasun haundiena zikusteko balio behar du. Beraz, monitorea eta ordenagailua konektatu ondoren, ezaugarrien eskuliburuaren aginduei jarraikiz doituko dugu monitorea. Horretarako, monitorearen aurreko botoiak sakatuz, aginte leioa irekiko dugu. Leio horretan, onako aginte hauek aurkituko ditugu zoom, horriaren tamaina, pantallaren tamainari egokitzeko. Doitze horizontala, horria horizontalki erdiratzeko. Doitze vertikala, horria vertikalki erdiratzeko. Geometria, horriaren lauertzak doitzeko, kolore doitzea, pantailaren, zuriaren maila eta kontraste eta distira mailak doitzeko, doitze horiek guztiak lan aretoaren argiztapena eta monitorearen kokagunea kontuan hartuta egin behar dira. Horregatik, doitze lan guztiak esku egin beharko ditugu, eta gure ikusmenaren arabera, jakina. Lehen doitze horiek egin eta gero, monitorea kalibratu behar dugu. Azteko, kontrol paneleko biztaratzea lehiatila irekiko dugu. Haren barruan, ezarpenak klikatu eta irekitzen den lehiatilan, pantalla bere izmena eta kolorearen kalitatea hautatzeko aukera izango ditugu gure monitorearen ezaugarriei egokitu ahal izateko. Horrezaz gain, arazo konpontzailea eta aurreratua hautatua ahal izango ditugu laguntza nahi izan ezkero.